Mondragon Unibertsitatean, talde lanak eskaintzen dituen errastasunekin, ikasteko aukera izango duzu. Elkarren indarrak batuz eta bestengandik ikasiz. Egingo dituzun lanen, 165 adibidez, taldean egingo duzu. Talde lan hori, ikasketa eredu praktiko batean oinarrituko da, non proiektu errealak gauzatzeaz gain, lan mundua bertatik bertara ezagutzeko aukera izango duzun. Proiektu errealekin benetako arazoei aurre eginez ikasi ahal izango duzu, eta enpresa eta unibertsitatea tartekatzen dituen ereduak, graduko lehenengo urteetatik hasita, enpresa edo erakunde batean ikasteko aukera eskainiko dizu. Horretaz gain, Mondragon Unibertsitatea, nazioarteko ikuspegia duen erakundea denez, eredu eleanitz batean murgilduko zara, euskaraz, gazteleraz eta ingelesez. Gainera, ikasketa prozesu osoan zehar, irakaslea bidelagun hurbila izango duzu, zure bidearen eragile izan zaitezen, eta desio duzun etorkizuna eraiki dezazun. Metodologia honi esker, etorkizuneko gizartearen erronkei aurre egiteko profesionalak prestatzen ditugu. Mondragon Unibertsitatea, erronkarako prest.